Eguzkia gurtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten iparrera, geldi gaitza denotarra. Bueno, ba, orain dela 19 urte, Aitor Zabaleta hil zuten, tipo nazi eta fasista batek, badakigu orain 3. graduan dagoela eta kanpoan dagoela, eta badakigu ba, bera Aitor Zabaleta hil zuen egunean egon zala bebai permiso edo baimen penitenziario batekin. Badakigu impunitate osoz dabiltzala bai bera eta bai nazifasista gehienak, ikusi genuen atxo be bai nola gertatu zen hemen futbolari lotuta, baina azkenean ba, politika, dana politika da. Ez gara libre izan.